Aste batetan zehar, Saloako Iruin herriko egoitzan, irakusketa bat izango dugu. Izenburua, munduko ispiluak ikuspegi globala, Madre Korajeren eskutik izango dugu hemen, eta gaur ezagutuko dugu zertan datzan. Arratsalde on, Alasne Guntziaga. Arratsalde on, Ainhoa. Zer modu zaude? Ongi, primeran ilusio askoz proiektua azaltzeagatik hemen, eta mila esker aukeragatik. Ekimena hedabidei zuzendutakoa. Bai, batez ere hedabidei. Zergatik? Azken finean hau sortu zen, Madre Korajetik harreman onak eta estuak izan ditugu beti hedabideekin, baina batez ere sortu zen garapenean lan egiten dugun erakundeok, askotan hedabideetan, garapen bidean dauden herrialde hauei buruz informatzen denean, ikusten dugu askotan testuinguru falta badagoela, ez? Eta orduan, kontzientzia piztu zitzaigun, batez ere oso garrantzitsua zela, hedabideek kontzientzia kritiko eta informazioa ikuspuntu kritiko batetik beti azaltzea gizartearentzat. Orduan, helburu hori izanik, erakusketa hau gutxinaka hasi ginen montatzen 2011an. Eta orduan, erakusketa ibiltaria komunikabide ezberdinetan egongo dena? Hori da, bai. Saloan hasten da, baina gero beste telebista eta baita egunkarietara joango da, erredakzioetara. Hori da. Jadanik unibertsitatean egon da, kazetaritzako fakultatean, hemen Nafarroako unibertsitatean, 2 astez, eta gero, ideia da, hori, hedabide bakoitzean, erakusketa ibiltaria denez, aste oro, egotea hedabide ezberdin batean, eta, justo, Saloa telebistan hasi da, aste honetan. Ze ongi, ze ore. Bai, guretzat ere bai. Gainera euskal hedabide bat lehena izatea guretzat ore handia izan da ere bai. Madre Koraje ekimen hau aurrera eramaten du erakundeak estatu maila osoan. Bai, hori da. Madre Korajek dituen egoitza guztietan, egia da estatu maila guztien badituela, baina orduan hasi zen 2011an hasi zen Jerezen, eta gero Andaluziako probintzia guztietan, eta gero gutxinaka beste egoitzetan ere bai, Madrilen eta orain Nafarroan ere bai. Ez da antolatzen den lehendabiziko aldia? Ez, baditu bere urteak, baina egia da aurten Nafarroan indar handia eman diogula, eta gero eta elementu gehiago ditu erakusketa honek hasi zenetik. Eta hor, azpimarratuz hedabideen garrantzia honelako gaiak zabaltzerakoan. Zer da ikusi daitekeena, ze gai? Erakusketa honek ditu guztira 10 elementu ezberdin, eta elementu bakoitza gai baten inguruan hitz egiten du, edo behintzat gogoeta bat eragiteko helburua dauka elementu bakoitzak. Eta orduan ikus dezakegu elementu bat urari buruz doala, batez ere gero eta gehiago hainbat herrialdetan ur hornidurarako dauden oztopoak, pixko bat agertzeko, ez? Gero ere bai, hondamendi naturalen inguruan, berezko jatorria zein den pixko bat hausnartzeko ere bai, eta baita ere bai, gatazka armatuen aurrean, askotan berrietan ikusten duguna, testu inguru falta asko dagoela, askotan jatorria ez digute esaten, zein den, ez? Zehazki. Eta genero berdintasunaren inguruan ere bai, eta hainbat migrazioen inguruan ere bai, elementu ezberdinak hausnarketa hori sustatzen dutenak. Orduan 10 elementu ezberdin dira, eta gehienak dira gaur egun munduan dauden arazoak eta erakundeek arazo horiekin egunero lantzen dugun gaiak jasotzen ditu erakusketak. Adibidez, horatzean ditugu 2 adibide, ez? Hori da. Begira, hau da adibidez, osasuna eskubide unibertsala da, eta hemengo elementuak gainera oso ikus daitezke, ez? Eta hor bestea dago. Da batez ere hausnartzeko bai herrialdeen artean dauden ezberdintasunak, ez? Adibidez, osasunaren inguruan. Nola herrialde txiro eta aberatsen artean dauden ezberdintasunak, adibidez, Etiopian malariak heriotza eragin dezake, eta mendebaldeko herrialdeetan eta batez ere herrialde aberatsetan biztanleriaren arazo nagusiak badira depresioa eta badira
minbiziko arazoak, ez, eta gaixotasunak. Orduan, ezberdintasun horiek munduan ditugun osasun arazoen artean eta aldrebes daukagun mundu honen artea, hausnarketa hori, pixko bat kontzientzia hori pizteko dira elementu guzti hauek. Ez ditugu oraindik jarri, baina argazki bakoitzak badu bere prentsa oharra. Hori da, bai. Hori ere bai, interesgarria iruditu zitzaigun, erakusketa pixkat ezberdina denez, ez da erakusketa arrunta, eta batez ere hedabideetan jartzeko erakusketa denez, oso interesgarria iruditu zitzaigun ere, elementu bakoitzak izatea ere bere prentsa oharra, ez? Eta batez ere berri moduan tratatzeko elementu bakoitza. Eta esan duzu, lehendabizi unibertsitatean egon zaretela, ikasleekin. Hori da. Beraiekin ere beraiek izango dira etorkizun batean, izango ditugun kazetariak, ez? Eta munduan gertatzen diren gertakarien aurrean emango diguten berriak eta iritziak ere bai, eta azken finean edabideak ere heziketa bide bat badira, ez? Eta orduan oso garrantzitsua iruditzen zitzaigun, kazetaritza ikasten dauden ikasleekin gai guzti hauek lantzea eta batez ere kontzientzia kritiko hori piztea behintzat gero beraien eguneroko bizitzan eta beraien lanbideetan pixko bat izateko kontzientzia hori, ez, munduan ditugun arazoekiko. Eta komunikazioaren hiru adarretan publizitatea, ikusentzun eta kazetaritza. Bai, hiruak. Hiru karreretako ikasleak lantzen ari dute proiektu hau bere kanpainekin. Kontutan hartu behar delako, iragarki bat egiterakoan, edo zein... Ematen diren irudiak, ze informazioa, balioa eman, kazetaritza profesionalari eta balioa eman, informazioa erabatera edo bestera ematen denean, egia da gizartean iritzia ere moldatu daitekeela. Eta erakusketaz gain, beraiek hori lantzen ari dute zuekin elkarlanean sakonago, ez? Bai. Oraintxe bertan, bi astez egon denez erakusketa, oraintxe beraiek egiten ari dutena da, beraiek kanpaina batzuk prestatzen ari dituzte, eta gero proiektuarekin zerikusia dituzten kanpainak, eta kanpaina hauek aurkeztuko dituzte azaroak 26an, eta gonbidatu gaituzte, hasi que, azaroak 26an joango gara ikustera, eta ze kanpainak prestatu dituzten, baina behintzat kontzientzia hori piztu bazaie, behintzat erakusketa honek bere zergatia beteta izanen du. Erantzuna positiboa orduan? Orain arte bai, ikusten da ikasleengan lan egiteko gogoak eta motivazioak badaudela gai hauen inguruan behintzat. Eta zuentzat nolakoa izan da guzti hau prestatzea edo nola izaten ari da? Gure aldez, orain beraien dago lana eta unibertsitatearekin lan egin, edabideekin lan egin, baina atzean dagoen lana guretzat izan da batez ere asko informatu, batez ere oso garrantzitsua izan da guretzat hainbat erakunde ezberdinekin, batez ere gai hauetan erakusketak jasotze dituen gai ezberdin hauetan espezializatuta dauden erakundeekin bilera ezberdinak izatea, eta batez ere beraien ikuspuntua hartu esateko ze gai edo ze datu nahi duzue mahai gainean jartzea, eta batez ere ikusaraztea, ez, orokorrean edabideek, eta guretzat hori lan oso aberasgarria izan da, eta atzeko lana eta bilera hauen eta beraiek eman diguten informazio eta ikuspuntuei esker, osatu dugu esposizio eta erakusketa hau. Eta baldago koordinaziorik hori Nafarroatik eko probintziekin edo Madre Korajeko bulekoekin? Beste, bai. Une oro egon gara Madre Koraje egoitza nagusitik, egon gara une oro interlokuzio horretan, erakusketa, diseinuak, informazioa, guzti hori partekatzen, hori une oro gainera. Guztira, berez handiagoa zen erakusketa, ez?
Hori da, bai. Esan dudan bezala, 10 elementu ditu, gainera oso elementu interaktiboak dira, badira alde batetik panelak, hemen Xaloa telebistan daukazuen moduan, eta gero ere bai, badira prentsa oharrak, gero ere bai dago, baditugu albistekari bat, une oro albisteak pasatzen direna batez ere, ikuspegi global horrekin, izenburuak esaten duen bezala, ez bakarrik tokian tokiko berriak, baizik eta munduan gaur egun dauden arazoekin zerikusia duten berriak pasatzen dituztenak. Eta orduan, oso erakusketa berezia da, interaktiboa, eta 10 elementuz osatua. Ze aurre ikusten duzue edo nola espero duzue, ze nolako ondorioak izango ditu erakusketak? Guk uste dugu, gu oso pozik gaude, asko sinistu dugu erakusketa honetan, batez ere erakusketa honek daukan mezuan, eta ondorioa guretzat garrantzitsuena da, behintzat, bai edabideetan eta ikasleekin eta gero biztanlerian orokorrean kontzientzia piztu bada zerbait, batez ere informazioaren tratamenduarekiko edo nola tratatu behar dugun, garapen bidean dauden lurraldei datorkigun informazio guzti hori edo gatazka armatuei buruz datorkigun informazio hori kontzientzia edo pixka batekin tratatzen badugu, eta hori biztanleriak ikusten badute eta edabideek ikusten badute, ondorio hori behintzat lortzen badugu, erakusketaren helburua lortu da. Zeren gure helburua da batez ere hori, kontzientziak pixko bat piztu eta batez ere errealitatea ezagutu, gero eraldatzeko. Lehenik eta behin errealitatea ez duzu ezagutzen ezingo da eraldatu. Orduan behintzat arazoekiko errealitatea ezagutu eta gero kontzientzia piztu eta gizartea mobilizatu. Askotan ere gertatu daitekeena da, albistegietan adibidez, azkartasuna bilatzen dela eta ez dela azkenean kontatu nahi guztia, baina... Hori da, bai. Hori da xedea, Ainhoa, hori da xede nagusia. Gainera, gaur egun gainera, sare sozialen bidez, eta, gaude murgilduta edo komunikazioaren mundua dago murgilduta, oso dena, denbora gabezia batean murgilduta gaude, non edonork berri bat esan dezake, lerroburuak ere bai oso gutxi irauten dute eta askotan ez da kontrastatzen, iristen zaigun informazio hori egia ote den edo ez, edo nork esan dizun, nondik etorri den, ez? Eta horregatik, gaur egun hainbeste zurrumurru, hainbeste gai inguruan ditugu, adibidez migrazioen buruz, etortzen zaizkigun eguneroko berriak, ez? Bai, askotan ematen zaiola lehentasuna, lehendabizikoa izateari, ez? Hori da. Bai, eta askotan, bai gatazka armatuetan edo hondamendi naturalen atzean dauden pertsonen istorioak askotan ez dira agertzen, ez? Bakarrik lerroburu batean agertzen dira edo kopuru simple hutsa dira, eta askotan horien atzean jatorri bat dago, eta pertsona asko daude atzean, eta gainera pobreziak orokorrean baditu bere izen eta abizenak, baditu bere, badauka bere jatorria, eta askotan herrialdea aberatsek asko dute zerikusia, beste herrialde batzuen pobreziarekin. Eta kazetaritzaz gain adibidez, unibertsitatera bueltatuz, ikusentzunezkoei dagokienez, horiek ere pelikulak egiten ikasten ari dira, eta hor ere ze kontatu behar den, eta garrantzitsua da, edo pertsonaiak sortu edo... Hori da, adibidez genero berdintasun baten ikuspuntu batetik, ez, behintzat, beste tratamendu bat eman, gero lurraldei, hegoaldeko lurraldei buruzko etortzen ditugun irudiak edo estereotipoak, ez? Guzti horiek behintzat gutxinaka beste irudi batzuez ordezkatu. Azkenean mundu hobe bat bilatzen da. Helburua da errealitatea ezagutu eraldatzeko. Orduan hori da, kontzientzia piztu eta hori da abia puntua benetako eraldaketa bat sortzeko. Eta erakusketa hau, behin bukatuta bere ibilbidea, gero zer gertatuko da? Gero erakusketa hau, erakusketa honek ere bai, amaiera guretzat oso
interesgarria edukiko du, daukagulako zortea, etorriko dela Rosa Maria Calaf kazetari famatua, etorriko da azaroak 27an, Iruñara, Zubioxiturramara, eta orduan, bukaera pixko bat berak bere esku egonen da, ez? Orduan, ze modu hobeagoa, horrelako kazetari bat etortzea gure proiektua ixtera, eta batez ere horrelako kazetaria, hain kontzientziatua, hain feminista, eta behintzat guretzat izango da amaiera paregabea. Eta horretaz gain, dago kontsultatu dezakegun linken bat gehiago jakiteko edo? Bai, Madre Corajeko webgunean, www.madrecoraje.org, hor atertzen da proiektu eta hainbat proiektu ditugunen informazio guztia, eta hori da pixko bat hor atera diteke informazioa. Bai, gainera gaiak zoritxarrez asko dira. Bai. Ze gaiak esaten dugu, baina arazoak dira. Arazoak dira, bai. Gaur egun behintzat arazoak dira, eta behintzat helburua da, gutxinaka guztiok badakigu munduan dauden arazoak ikuspuntu hori aldatu, eta behintzat arazoak behintzat bihurtzea emaitza. Hemendik 2030 urtera arte, Nazio Batuek esan zuten bezala, emaitza positiboak lortzea eta behintzat pobrezia eta ezberdintasun guztiak mundu mailan desagertaraztea. Bai, eta horretarako ezinbestekoa mahai gainean egotea. Hori da. Mila esker Alazne. Mila esker zuri Ainhoa. Egindako lanarengatik eta etortzeagatik. Ez horregatik, mila esker zuei berriro ere. Hurrengora arte. Mila esker, aio. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.